I did it specially for you. And I dedicate it to Guy Mondor, especially. Pascal, when you want. You will listen a poem, a poet whose name is Inigo Astiz, and he will say things in Basque language. And we can translate it. If you want, there is a website called Xuxa Literatura, where there is all Basque poetry, and this is one, and there are audios as well. Let's go. Euskal Herria. Euskal Herria. Euskal Herria. Euskal Herria. Euskadi, País Vasco. Euskadi. The Basque Country. País Vasco. País Vasco. Basque homeland. Euskal Herria. The Basque country. País Vasco. Euskal Herria. The Pays Basque. Euskadi. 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 Basque Country gara. Euskal Herria. Euskal Herria. Pays Basque. Euskal Herria. Euskadi. País Vasco. Euskal Herria. País Vasco. Euskal Herria. Euskadi. País Vasco. País Vasco. País Vasco. Euskal Herria. Euskadi. Gora Euskadi askatuta. Basque Country. Euskal Herria, provincias vascongadas, País Vasco y Euskadi, Comunidad Vasca de Euskadi. El País Vasco entero. Département basque, collectivité territoriale basque. Euskal Herria es pueblo vasco y Euskal Hiria sería la ciudad vasca, ¿no? Dime en algunas 25 palabras, ¿qué sabes de mi país? Perdón, ¿me puedes repetir la pregunta? ¿Qué sabes de mi país? Bueno, pues sé que es un país donde vive gente maravillosa, que ha habido en el tema de política algunos cambios y no sé mucho más. Gracias. Bere herrian, zioan, herri bat. Bere bidetik, atera egin zuten. Bere bidean, zioan, herri bat. Aldiz, atera zuten herri bat. Bere bidetik eta galdu egiten zen. Milaka aldiz atera zuten herri bat, eta bere bidetik atera egiten zen. Eta bere bidetik atera egiten zen. Gero herriak lurrera begiratu zuen. Bidean ikusten zituen odol tantoak. Ta odolari jarraituz berriz bere bidean
sartzen zen. Ta odolari jarraituz begi zen bere bidean sartzen. Bere bidean zioan herri bat. Bere bidetik atera egin zuten. Ta odolari jarraituz berri zen bere bidean sartzen. Ta odolari jarraituz berri zen bere bidean sartzen. Ze ordutan bizi gara Euskal Herria? Euskal Herria, zu zein urratsetan? Ze ordutan bizi gara Euskal Herria? Euskal Herria, zu zein urratsetan ari euskaraz? Nik zu ez ulertu. Ez gilegi, Baina, bueno, pixkana, euskera zaila, euskera oso zaila. Bagina, sesan, geniezaion, nik hori ez entzun inon. Zuk bai, zuk entzun, zuk ulertu. Euskal Herria ni lan 10 ordu eta gero euskaltegi, baina ni orain despedido. Ni saiatzen, baina ikastea zaila, euskera oso zaila, oso. Ba, poliki. Euskal Herria, guraso langabe euskaldun berri euskarazko produktu kontsumitzaile laguntza emaile bersolari utopiazale gudaroste bat daukazu zure aginduetara. Baina ez dakizu arekin zer egin. Euskal Herria, Arnaldo Otegik kanpoan behar luke. Zuk ulertu edo paso total. Euskaraz egiten dudalako basati deitzen naute. Basati izan nahi dut nik. Basati eta libre munduan nahi dut maitatu. Nere herriko lurretik, nere herriko lurretik eta ni hok behartu gaberik. Munduak ez du mugarik, maite duenarentzat. Bere basotik maite du lurra, nere herriko zuhaitzak. Libre estena hura da, maite ezin lezakena, maitatzeko libertatia da. Nik gaur eskatzen dudana, euskaraz baitut bihotza eta bihotz taupada bizitzan. Nire libertatia ezin da euskara besterik izan. Euskaraz naiz ni bakarrik, euskaraz naiz ni libre, eta euskaraz bakarrik nezake mundua maite.
Gau hartan uste nuen galtzen nintzela. Nazio bat garela diozu, baina bakarrik nago. Oraindik ez didazu kontatu zer egin diozun nire herriari. Euskal Herria bazato zela aldarrika ari dira denak, baina nondik etorriko zara? Zen geltokitan itxarango zaitut. Nola ezagutuko dugu elkar? Euskal Herria, zuk badakizun nor zanen? Zenbat jenderen ardura duzun? Ze ordutan bizi gara Euskal Herria? Sarriona India Kariben bizi dela diote, eta ez omen da sekula itzuliko. Etxigarria da. Euskal Herria, 88 amona baino ez kobazuloetatik, Oteizaren kalkuluak, zure iste bidean diren Volkswagen eta Daewoo fabriketaraino. Ta orain ze, norazoaz? Noiz izango zara dituzun iraultzaile guztiek merezi duten bezain libre eta ederra? Edo akaso nahiago duzu pankarta eta turismo bulegoetako existentzia kolaterala? Batzuetan pentsatzen dut euskal sukaldaritzaren marketing kanpaina bat besterik etzarela. Oinazeak eta nekeak gora bera Euskal Herria, hau da itsasoan atzak busti, supermerkatuan ilara egiteko varianteetako batean espezializatu eta haragiari heltzen ikasteko duzun aukera bakarra. Benetan existitzen saiatu behartzen nuke, azken bururaino existitzen. Larre berdeak, etxe zuriteila, gorriak, jendarme auto bat, bidean, bildau txartean pasatzen. Etxe elizetan otoitzak betiko toitzak, neguko kearen antzera. Iunigotzen, Martin Larralde ez da sekula itzuli, baina itzuli balitz. Arrantzak barrurantza itzuliak lituzken sagarroi almez. Itzuli izan balitzer gaur igandea da. Larre berdeak etxe zuriteila, gorriak, jendarme auto bat, bidean, bai handizet, panopetik. Jendea, familia, erretratuetan bezala. Larritasun eraino perfumaturiko arima, erakutsiz doa, memezara. Inork ere ez du dena eoitura, dena errua, dena barkamena. Oroimenaren korropiloa deslotzen. Inork ere ez du dena oitura, dena errua, dena barkamena. Koblakaririk behar. Larralde, honelako egun batez hil zen galeretan. Begiak zabalik, itxasoaz, erua itxasozikin bat da. Agian zerua itxasozikin bat dela esanez. Agian zerua itxasozikin bat dela esanez. Euskal Herri.
Ze ordutan bizi gara Euskal Herria? Euskal Herria, ene Euskal Herri goxua. Zure presidente edo lehendakari izan nahi nuke. Herrialde baten ordez, Nortzara. oihartzun bat gobernatuko nukeela jakinik ere. Nortzara. Ze ordutan bizi gara Euskal Herria? Basque is cool. Ez? Euskal Herria. Lau. Dena eman behar nizun, baina pixka bat baino ez dizut kendu. Euskal Herria, 1.180 euroko soldata eta beherantz 2011ko abenduaren 28an. Euskal Herria, neure burua ere ezin dut eraman eta zein gode zurekin? Hasteko, aukeratu egin behartzen nuke, edo zirkustantzia, edo helburua, edo aitzakia. Sukarra daukat eta enago asmakizunetarako, utz nazazu bakean sikiera une batez. Ez dut poemarik idatziko burua argi izan arte. Euskal Herria, ez etorri zure historiarekin. Gurea da errua, ze pasa zaigu. Egongo dau konpontzeko moduren bat iraganera edo etorkizunera jo gabe, ezta? Ezin dizkizut tortura deklarazioak irakurri, horra egia bat. Ta gehiago dauzkat. Ze ordutan bizi gara Euskal Herria? Barroteen zein aldetan zaude Euskal Herria? Elektrodoen zein ertz ezagutzen duzu. Zein muturretik eusten diozu pistolaren eta garezurraren arteko oreka ezinezkoari. Euskal Herria, enaiz zutaz fido, zan ere, nortzara nietzarenean? Euskal Herria, ohartu naiz ni ere banaizela Euskal Herria. Berriro ari naiz nire buruarekin bakarrik hizketan. Ziur aski, nire buruari barkatzen ez dizkiodanak dira, zuri barkatzen ez dizkizudanak. Ezer ez naiz. Ez naiz ezer. Ez bada naizena. Ezer ez naiz. Ez naiz ezer. Ez bada naizena. Ni naiz naizena, bai. Ni naiz naizena, bai naizena. Ez naizena. Ni naiz nirez nire borondatez. Nire pentsamenduen borondatez eta bihurtutez. Etindarrez. Bidean nago bukaera batera. Era batera. Bidean nago bukaera batera. Bukaera batera. Hara noa eta ez naiz beldurtzen ez. Ez naiz beldurtzen ez, ez naiz beldurtzen ez, ez naiz beldurtzen ez. Dena doa ez denaren bidean, eta egun batian ezer ez da izanen espada ezer ez dena. Bidean nago bukaera batera, bukaera batera. Bidean nago bukaera batera, bukaera batera. Eta hau da, bai eta ez. Horrain etibeta lehan eta naizena ta. Naizena, ez naizena ta.
isiltzen dutana. Isiltzen, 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 isiltzen dudana. Bidean nago, bukaera batera, bukaera batera. Bidean nago, bukaera batera, bukaera batera. Ze ordutan bizi gara Euskal Herria? Basque is cool izeneko kanpaina bat abiatu dute Etxepare institutukoek. Zergatik nik ezin zaitut ospatu alak... Ze ordutan bizi gara Euskal Herria? Basque is cool izeneko kanpaina bat abiatu dute Etxepare institutukoek. Zergatik nik ezin zaitut ospatu alako bake batez? Ez dakit zehazki zer esan nahiko duen, baina batzuetan zure existentzia besteko indarrez ospatzen dut zure existentzia eza. Berdina gertatzen zaizu nirekin. Euskal Herria bukatu egin behar genuke, behingoagatik bukatu hasieratik. Geroak esan beza, herri bat izan zan. Edota atxe maiogun ontan iraun dezan. Euskal Herria hau ez da dena, baina bai nire pixka guztia. Garapenak penatzen nau, penetan naiz penaz gara. Penak apenas bizi direnak, penaz pena daramatza. Hori proposatzen dut Eldo Norteko biltzarnoko himnoa bihurtzea. Garapenak penatzen nau, penetan naiz penaz gara. Penak apenas bizi direnak, penaz pena daramatza. Kontseilu bat banuke emaiteko zuei, garena penari uztartu zeniotenei. Adizkitzue gure auhenak, benetan denarena espaita zuen garapena. Benetan denarena espaita zuen garapena. Garapenak penatzen nau, penetan naiz penaz gara. Penak apenas bizi direnak, penaz pena daramatza. Ikasten duzia? Garapenak penatzen nau, penetan naiz penaz gara. Penak apenas bizi direnak, penaz pena daramatza. Benetan adizkitzue penetan daudenak, haien auhen ozenak espaitira haienak baizik eta denenak. Garenenak eta ez garenenak. Garapenean garenen eta garapenean ez garenenak. Garapenak penatzen nau, penetan naiz penaz gara. Penak apenas bizi direnak, penaz pena daramatza. Garapenak penatzen nau, penatan naiz penaz gara. Penak apenas bizi direnak, penaz pena daramatza. Euskal Herria, haiene Euskal Herri goxua. Zure presidente edo lehendakari izan nuke. Herrialde baten ordez, oihartzun bat gobernatuko nukeela jakinik ere. Ze ordutan bizi gara Euskal Herria? Zuten egotzi beste nahi, mi esker.